Nik adibidez ikusten duten abantaila argi bat da, 4 urtea bukatzen danean eta karreria bukatzen danean ez da pertsona arrotz bat sartzen enpresan. Amaiaren kasuan, Amaiak enpresa bere osotasunean ezagutzen dau, helburu orokorrak ez bakarrikan ezagutu nik uste ere bai berea ganatu ditxula eta horrek asko laguntzen dau produktibitate aldetikan. Ja hasieratik kapaz da lankideak ezagutzen ditu, bezeroak ezagutzen ditu, hornitzaileak ezagutzen ditu eta kapaz da ez entratzea bakarrikan ikasi dabanean, baizik eta bere potentzial teknikoa beste lankideei ere bai bere esku lagatzea. Gaur egun, ingenieritza ez dela bakarrikan mugatzen fabrikazio arlora, fabrikazio prozesua hobetzera edo diseinura. Mantenuan ingenieritza asko dau, erosketetan gure kasuan gero eta ingenieritza gehiago dau, finkatu dia ezaugarri teknikoak bai materialetan, bai komponentetan, ezaugarri mekaniko, elektriko, termikoak, eta arlo komertzialean ere bai gero eta garrantzi gehiago dakaz, ja bezeruana askotan ez gaude bakarrekan presioaz berbetan, garrantzitsua dela, baina askotan da gauza asko teknikoak eta zehatzauak, eta hortan ere bai laguntzeko kapaz dira. Enpresak horrelako apostu bat egiten dabanean, azken finean apostu bada, 4 urteko konpromesu badau, ikaslian heziketan ere bai parte hartzen duzu eta horrek denbora bat eramaten dau. Nik uste asko baloratzen duguna dela ekimena. Kapaz izatea helburuak ulertu, bereganatu eta gero hortikan urtetzean proiektuak kudeatzeko. Nik uste ez da bela espero pertsona bat bestien aginduak betetzera mugatuko da nahi. Gaur egun inglesa oso garrantzitsua da, informazio asko bilatu bida, baztertu informazio zehatza ez dana benetan baliogarria danetik eta gaur egun eguneko ez dakit ze portzentai, baina oso altua inglesez da. Taldian lan itxeko kapaz dan jentia bilatzen da. Ingenieritza gaur egun enpresako arlo desberdinetara heltzen da. Orduan kapaza izan behar erosketa eta finantziario eta komertzialekin lan itxeko. Ekintzailetasun hori asko apreziatzen da gaur egun. Ze askotan itxen da lan, proiektu batzutan ondiokan ez daudela garatuta. Lehen jakintza enpresan egoten zen, baina gaur egun jakintza kanpuan da. Orduan, ez da beti egoten enpresan norbait esaten denbora guztian zer inbiozun eta nondikan joan bihazean. Ildo batzuk daude, baina hortikan aurrea bakoitzak kapaz izan bita bere karrera ere bai kudeatzeko eta bere lanaz arduratzeko.